besito nada más. Quiero que me... Baina, ongi etorri Celestinara, zure bizitzako maitasuna aurkitzeko edo zuzenean baztertzeko aukera ematen dizun programa bakarra. 3 joko, 2 pertsona, bikote bat eta inkognita erraldoia. Egongo da match edo gozteoa zuzenean. Ni Alain Jurado naiz, baina gaur Celestinoa bihurtu naiz, bikotea sortzeko eta maitasuna hemen tartagan pizteko. Aplausos. Beraz, Aplausos. gure lehen lehiakidea, Olaia du izena, eta kimika bila dator, edo behintzat momentu berezi baten bila, ez? Beraz, Olaia sartu hemen. Eskerrik asko etortxagatik. Kaixo. Zelan zaude, urduri? Bai. Bai, pues no. No, hombre, no. Pon un poco más para aquí, que si no nos echan la bronca desde los dioses del Tarranga. Conmigo no es la cita, ¿eh? Vale, vale. Conmigo no es la cita. Vaya, bueno, urduri es que nos han puesto aquí un pedazo de sillón de la leche y ahora vamos a jugar tranquilamente, tranquila, así que, sí, gogoekin. Bai, bai. Vale, va. Una cita. Bakarrik pertsona batekin no es nada. Beraz, goazen zure bikotarekin, edo lo que puede ser tu bikote. Gure bigarren lehiakidea, Mikel du izena, eta hemen dago gurekin. Sartu, Mikel. Opa. Kaixo, moduz. Opa. Aplausos. Oso ondo. Algo que no ha habido en otras citas, una presentación oso ondo. Momentuz, ondo? Bai. Bai, momentuz ondo. Lehenengo biztan, ondo? Bai, nire ustez bai. Vale, ba, jokatzeko prest. Bai. Zaudete? Ba, gaude prest. Vale. Ba, ez dugu gehiago itxarongo, eta goaz lehenengo frogarekin, dinosaurioak. Mala pinta. Ea. Hor daukagu. Eta betidanik egin den moduan lehenengo frogarekin hasiko gara, non bikoteak elkar ezagutxeaz gain, haien kimika neurtu ahal izango dute, eta zer gauza dituzten komunean ikusi ahal izango duzue. Beraz, bakoitzak partida bat jokatuko du, dinosaurioera, badekizu ezin den jokoa, todos hemos jugado cuando no teníamos wifi, estamos aburridos en clase, al dinosaurioa. Noski, noski. Eta bitartean nik galderak egingo dizkizuet. Tengo aquí preparadas, y están por 3 niveles. Easy, medium eta hard. Hasiko gara tranquil, y luego vamos calentando la cosa. Vale, ba, nork hasiko da. Mira. No, neskak lehenengo. Bai. Piedra, papel o tijera esaten didate hemendik. Vale. Piedra, papel o tijera para ver cómo van las cosas. Vale, Zer aterako duzu? pero el que gane juega o el que gane El que gane no juega. El que gane juega. Vale. Vale. Zer aterako duzu? Ah. Vale, ni horri aterako dut. Vale? Ya. Vale. A ver, ni esango dut, No me fío. 3, 2, bat, ja. Bat, bi, Hiru. Vale, pues hasiko da Olaia. Ah, ¿sabes? Badakizu, no? Hemen Sí, las sí. flechitas estas, que si no se nos fastidia. Vale. Vale, nahi duzunean, hasiko naiz galderekin, Zu Vale. jolastu. Vale. Gustukoen janaria. Sopa. Uy. Vale, azkar No ha pasado nada. Eman bakarrik geziei, Sí, si no sí. se destroza. Vale, esan duzu, janaria? Sopa. Sopa. Vale, hortik zer? Sopa hasia raro, ez? Bueno. Bueno, ba, sopa. Gustukoen filma. Buah. Ez dakit. Edo bat. Si tienes varios, bat. Es que esta mierda. A la flechita. Ya. Ahí. Pues, es que asko. Avatar gustatzen zait, bueno, fikziozkoak Vale, asko. fikziozko filmak, oso ondo. Harry Potter, bueno. Eta fantasia. beste hobi bat? Hobia, ba, sobre todo el cine eta teatro. Vale. Antzerkia. Hortik zer, antxerkeaz, ondo, txarto. Bai, ondo. Ondo, vale. Jarraitzen dugu, gustukoen animalia.
Que siempre hay pelea gatos, perros, txakur... Txakurra gustatzen zaizkit, daukat txakur bat, baina Nola arraroena... Leo. Leo. Arraro bat, el oso panda rojo, gustatzen zait. Oso panda rojo. Da como un Nondik zorro, da? como un zorro, es como un zorro, Baina nondik. como nondik. De qué proviene? O sea, de... Nongoa da. Bai, nongoa Bitxorri. da. Pues están todos ahora mismo en zoológicos, o sea, no sé. Bueno, O sea, están todos en peligro de extinción, o sea que... vale, fútbol bai ala ez? No. No? Futbola bai, futbola ez, hortik bai, No, no, hemendik no. ez. Madrid edo Barça? Ninguno, Atleti, en caso de... Bai, euskeraz, mezen, esaten didatek euskeraz, Ah, barkatu. Madrila edo Barça. Atletik, ez? Bai, Atleti de Bilbao, Atleti Club. Empezamos aquí, kontuz. Creo que hay que subir a nivel medium joango gara. Beraz, lehenengo, zitan, nork ordenaitzen du. A ver, lehenengo zitan igual 50-50, baina, bueno, a ver, sería un puntazo. 50-50. Sí, sería un Bakoitzak berea. puntito. O si uno come mucho, 50-50. Nire ustez ez. Nire ustez gizona hortan dukea du. Bai, más klasikoa. Niretzako bai. Mejor. Bueno, Niretzako. ojo, Si invitan lehenengo yo- puntua igual Mikelen txat, No, niretzako gizona hortan dukea Bai. du. Beti. Dos, Oye, ondo. si invitan yo no me voy a quejar, la verdad. Vale, azken galdera, A ver. para Olaia. A ver, Infidelitate bat barkatuko zenuke? no. Upsi. Es, clarísimo, Es ¿no? clarísimo. Es. Bai, ba. Never. Hiltzen zarenean, le toca a Mikel jugar. Eta galderak. No, mira, qué rápido. Uy. Vale. Ba, Mikel, prest. No, eman que sí, que si no, eta gero eunekin. Vale. Sí, sí, porque... Vale. Galdera gehiago. Hotxa edo beroa. Hotxa. Hotxa, para calentarnos aquí, ¿no? Ba, Vale, oso badakizu. ondo. Desira bat. Desira bat, duzun desira bat. Amets bat edo desira bat. Bai. Bera, Olaiarekin ateratzea. bueno. Nork, non ikusten zara 10 urte barru? Ba, etxe batekin, neska lagun batekin, bueno, lanean, eta... Bueno, ez dakit. Bueno, etxe batekin ja Ez dut es algo. pentsatzen... Tal y como están las cosas, etxe batekin ja es algo. Bai, Vale, oso ondo. Eta beldur irrazional bat, hor duzun beldur bat. Ba, pentsatzen... Txikia, osea, bueno, txikitatik txakurrak. Baina orain ez, baina txikitatik txakurrak. Ah, bueno. Eta red flag automatiko bat. Ba, Instagramen, ba, argazki kuriosoak izatea. Kontuz, con los Vale. seres sozialek. Vale, joango gara al level hard, hemen jartzen du. Gustukoen postura. Esa sonrisilla. Nah, niretzako txakurra. Pero le tienes beldurra. Bai? Ya es. Kontuz, vale. Sexua edo amodioa egin. Ez ez dakit, pentsatzen. Sexua. Vale. Hemendik zer esaten dugu? Amodioa. Amodioa. Vamos a Baina arreglar. maiten ez duzun pertsona batekin, sexua. Baina maitatzen batekin, baduzu, amodioa. amodioa. Eta... ¿Eres mucho de follar con gente que no conoces? Porque eso puede derivar en esa pregunta, ¿eh? Ezagutzen ez duzun pertsonekin Orain ez. sexu asko, orain ez. Ez. Baina ez naiz egon pertsona askoekin. Es que hemen daukat beste galdera bat, body count. Bai ala ez, lo de esan... Nor esan du hori? No, body count bai ala ez. Esaten didate. Bai, body count. Bai. Eta zen alda hemen edo ez. Bai, esan alda. Bai, bost edo sei, bost edo sei. Bueno, eta guztiekin sexua, ez amodioa. Bueno, No, guztiekin, vale. no, batzuekin amodioa, Vale. eta beste batzuekin sexua. Vale. Ba, vamos a acabar azken galdera batekin. Azken galderaekin. Lehen hau izan da un poco bat kontroversial. Vale. Baina, bueno,
mugikorra desblokeatu eta beste pertsonari 5 minutuz emateko gai izango zinateke. Zu berari eta... Bai. Utzi nire Eta mugikorra jolastu berari. mesedez. Gameplayak ide maitra. Bai. Utzi nire mugikorra Bai. berari. Bai, No. 5 minutuz bakarrik, Ez. Ui. A ber, nik ez daukat ezer izkutatzeko, baina nire gustatuko biltzeideke ze nire mutilaguna konfiantza nirekin izatea. Sin mirarlo. Osa, bakoitzak bere espazioa izatea. Bai, baina, osea, ni pentsatzen dut zure neskalagunaren mugikorra adibidez begiratzea hori toxikoa da. Niretzako hori ez da ona. Horrezegatik. Bueno, oso ondo, momentuz oso ondo, ez? Bai. Bai, momentuz. Ba, gustura egon zarete? Bai. Ba, goazen urrengo fasearekin. Vale, porque hemen somos unos crack absolutos. Bai, ¿vale? ikusi duzu, Con las Ikusi manos, duzu. con las manos veo con crack absoluto. Beraz, ez da hiltzen? Ez naiz Baina hiltzen. egongo gara urrengo fasearekin. Venga, ba, hiltzen naiz. Bai, hil ya, que si no, Hiltzen estamos aquí naiz. esta mañana. Beraz, Aplausos. urrengo fasean, kromara joan dezakete. Gure kupidoren basoare joango zarete, eta hor egongo dira beste galdera batzuk. Beraz, prest joateko? Bai. Vale, ba, goazen kupidoren basora. Aplausos. Que me ha soltado la petaca. Vale. Beraz. Bagaude hortik. Ondo Mikel, ondo Laia. Ondo. ¿Cómo va por que me la he puesto. Que la tengo bien, la tengo bien. Kupidoren basotik? Muy verde todo de momento, ¿no? Sí, por Baina, ahora... Lehen jokoa ondo egon da. Bueno, itxoin. Está bien. Oraindik- Mikel, yo te veo con confianza. Sí, yo veo con confianza. Yo tranquilo. Verás, Sí. Guasen, ya estamos, vale, ahora ha llegado tu sarete, ha sido un poco trayecto loco, baina hor gaude. Bi aukera izango dituzue. Vale. Nik galdera bat egingo dizuet, eta hor pantailan ikusiko dituzue, pues adibidez, seme alabak izatea, bai ala ez, Vale. eta zuek ados jarri beharko zarete. Eta gainera, Qué mal. gainera esan behar duzue, zergatik edo pizka bat adostu edo itxegin zuen artean. Vale? Beraz, badauku hortik lehenengo galdera. Vale, hor daukagu. Adarra. Zure mutilaguna edo zure neskalaguna adarrak jartzen dizkizu. Eta zer egiten duzu? Barkatu edo apurtu. Apurtu. Fijo. Apurtu, sin pensar. Apurtu? Asi? Bai, apurtu alda, baina ikusi behar da zer gertatu den. Osea, kontestuaren arabera, Bai. Bai, kontestuaren Itxegin arabera. alda, Bai, itxegin alda. Nik Zegin alda. Bai. Pero Baina, apurtu, bueno. Osea, apurtu edo barkatu, azken finean. Ni apurtu. apurtu, bai. Apurtu? Apurtu. Vale. Agi. Hori, jarri No, al otro. apurtu. Hostia, no. Claro, es que esan duzu Apurtu. apurtu eta joan zarera abarkatu, vale, oso ondo, vale. El camino del amor nos lleva por buen camino de momentos, ¿eh? Vale, oso ondo. Ba, zoazte erdira berriro, eta goazen urrengo galderarekin. Euria egiten badu, nora joango zarete? Al gym, para poneros mazados y fuertes para la otra persona, edo Netflix, un poco de mantita, nos vamos arrimando, zer egingo zenukete? Es que peli manta. Ui. Ui, Bueno, nire ustez, niretzako gym, nire bizitzan dago, eta nik uste dut bi gauzak egin aldirela. Lehenengo gym, joan alzara zure neskalagunarekin, eta gero Netflixan chill. osea, gym nada? No, lehenengo gym eta gero cardio, hori esan aldut. osea, ui. Qué mal. Bueno, baina filma ere pizka bat ikusi, ze lehen esan du que le gusta filma. Bai, filma ikusi alda. Pues se respeta Gym, filma. filma eta gero kardioa. Pues Bai, esa- dena egin alda. Eta ze filma ikusiko duzue? Zuen lehen zita, zer ikusiko duzue? Bat erromantikoa, pizka bat de fikzioa, zer ikusiko duzue? Niri fikzioa gustatzen zait, Ja, ni Bere esan duena, bai, gustatzen Nire ere zait. bai, nire ere. Harry Potter ikusi aldugu. Bai. Bai, Harry Potter Bai, saga, oso ondo? bai. Osea, del YouTube naranja, ezer. Ez, hori ez. Vale, no, barka, es que... Hori Dira filmak, vale. praktikatu aldugu, baina Vale, ikusi vale. ez.
Beraz, euria egiten badu, peli eta manta. Bai. Bale, zoazte bide horretatik. A ber, hor. Aquí. Zuen eskerrerat. Bale, oso ondo. Bide, momento, Bai. Ados jarraitzareta, Bai, oso sí, ondo sí. momentuz. Bale, zoazte erdira berriro, eta a ber zer Yo daukagu quiero que hortik. me des. Vale. De fiesta, ez dugu hitz egin lehen. Festara zoazte, eta nora zoazte. Sonorara edo backstage. Lehen esan dugu, es un poco uno más de parquineos, más de barrio, eta beste bat un poco más pijo, vamos a decir, más de estar en jardines, ahí. Zer esango duzu hor? Backstage. Backstage? Baina rekomendatzen duzu backstage. Ez que nahi zegoen backstage. Ez? Bai, rekomendo. Vale, pues, le hago caso. Backstage. Esa era egon sonoran? En Sonoraro. Ez du gomendatzen. Ez du gomendatzen, sonora Vale. ez. Backstage Ba, bai. nik bera esaten duena. Bai, backstage. Beraz, urrengo zita hori izan alda. Vale. Bueno, esaten du baietz, Zer esaten du, Mikel? Diskoteka batean? No, Bueno. osea, Joan, pues, ez dakit, lehenengo filma, eta gero, pues, Diskoteka? diskoteka. Bai, Baina osea, bakarrik azken edo finean, lagunekin? Zer dutan joaten zarete festan? Amabietan, bai. Filma dura poco. Harry Potter bat, y ya está. Eta gero, festan. Eta gero festa. Bai. Eta gero etxera. Aplausos. Vale, oso ondo, ez? Es buen plan. Hiru de Bai. hiru, eso es en absoluto. Vale, goazen urrengo galderakin. Vale, cuidado, lehen honekin ha habido espadas al aire. Afaldo eta gero, zer ikusten duzue? Zona gemelos edo Conquist. Zulo nengo. Es que nik ez dut ikusten ninguna de las dos. Baina, bueno, agian zu Mikel bai, y le puedes recomendar, edo. Ni zona gemelos. Zona gemelos? Bai. Por ni- las risas, bai. Bai, Gomendatzen diozu? bai, ni ikusiko nuke zona gemelos. Osea, Conquist fuera. Bai, konkiz fuera. Conquist. Konkiz. Que va. Orduan, beste adospen bat daukagu? Bai, besta Vale. dozpen bat. Nik ez dut ikusten Zona Gemelos, pero Zuen Zan eskuinerantz, alda. mesedez? Bai, ben. Vale, oso ondo. Lau de lau. Ba, esto ha sido un completo éxito. Ju, Beraz, amaitzen dugu fase honekin, eta bakarrik falta zaigu azken fasea. vale. Beraz, prest, no? Bai. Baina hau izango da iragarkien ostean. Beraz, itxaron hemen tartanga TV-en, porque luego con más. En qué? Azken afarian. Gero arte...
till the beat drop in. Get in the zone. Step in the club with my head held high. 808 kicks make the flow come alive. Rhythm and flow riding that bass so low. Smooth R&B vibe in the underglow. Pop melody riding on every line. Hands up, heart sinks with the 4-chord time. Bueno, va, hau bukatzear dago, y esto está siendo un completo éxito. A la tercera va la vencida, yo creo. Verás, que entren aquí, por favor. Mikel eta Olaia, porque ahora mismo azken afaria izango duzue, al igual que Jesús y sus 12 discípulos, eta nik hemen utziko dizuet, para que converséis las últimas cosas que os queden. Yo no voy a estar aquí. Si queréis pasar Instagram, si pasar lo que sea. Yo me voy y os dejo. ¿A2? Ados. Sorte on. Os doy suerte. Gracias. Eta todo vuestro. Bueno, lehenengo zenbat urte dituzu? Nik emeretzi. Meretzi. Zen Eta zu? urtetatik? Ni 2006. 2006. Ni 21 urte. Eta bat, bueno, 2005. vale. Osea, ez zaizu gustatzen futbola? Zergatik. No sé, nik ez dut ikusten. Bueno, nire arreba. Asko daukazu ikusten du. arreba? Bai, asko ikusten du eta Zenbat jolasten urte du. dauka? 15. Atletikoa. Bai. Eta Gallartan jokatzen du. Gallartan? Osea, non bizi zara zu? Ni Ortuella. Ortuellan? Sí, pues. Bai, badaki. Osea, oso... Bai, bada. Eta zu non? Bilbon. Ah, Badakizu non dagoen Uribarri? Bai. Bilboko udala? Bai. Bai, bueno, Vale. bertatik. Eta, bueno, zeuri ze gustatzen zaizu egitea? Nik hau ikasten dut. Bai. Eta ere bai, antzerkia gustatzen zait eta nire hobia da. Eta 5 urtetan barru, nor ikusten zara? Gustatzen. Probablemente unibertsitatean, Bai, zer ikasi nahi duzu? komunikazio audiovisual. Bueno, bueno. imagino que ya hay ahí. Bai, ondo dago. Eta, gustatuko litzaidake etxe bat eta guztiz. Baina, 5 urteraki igual gutxi da etxe baterako. Bueno, denbora daukazu. Eta zu? Eta, bueno, ni orain finantza kudeaketa ikasten ari naiz. Nire azken urtea da. Lehenengo edo bigarren? Bigarren kurtsua, eta oraindik, ondo doa, baina, gero unibertsitatera joango naiz, kriminologia ikastera, bai, Donostian. Baina, eta nola joango den, baina. Bueno. Bai, eta zu mutilaguna izan duzu? Bai, bat. Zenbat urte? Komo zenbat urte, bel, edo ni? Osa, berarekin zenbat egongo zara. Osa, zenbat egon zara. 4 urte. 4 urte? Lau urte? Bai. Osa, 11 urteekin? No. 14 urteekin. 14 urteekin? Hasta los 18. Eta ja ondo? Bai. Bai, Ondo. ez dago sentimendurik eta ez dago ezer, ez? Hace mucho que ya... Bueno. Ondo, todes ondo. Bai. Eta zu? Bai, izan dut neska laguna. 3 urte. Vale. Eta, azkenean amaitu zen. Duela zenbat, ja? 2023an, uste dut. Bai. Eta, nire klasera joan zen, eta orain, Zergatik? Zergatik amaitu zen? Zergatik amaitu zen? Bai. Arazo asko geneukan, eta, azkenean amaitu zen. Bera badaki zergatik amaitu zen. Ez dute esango gehiago. Vale. Ez dute karri mugikorra. Nik badaukat. Agian edo nork du notatxo bat eta... Bueno, que apunte él, ya está. No, edo mugikorra, muy bien. Claro, sois más
digitales, yo soy analógico. Bai. Ah, vaya. Analógico? Ba, a ver. Y sin funda. Bai, Bueno, momentuz ondo, ez? bai, momentu Bai. bai. Oso ondo ikusten dut guztia. Zeran ikusten duzue... Zeran ikusten duzue musu bat ematea, baina masaian, Osea, Ah, vale, vale. Vale. Ez. Bueno, edo zuek... Bi musu bai. Bi musu bero bai, ez? Vale, no, que es que pertsona batzuk esaten dute ezetz a musu bat, es que lehen ha pasado, que no querían. Ondo, no? No hay Bi problema. musu bai, baina lehenengo zitan ez. Musua, ba, Eta espazio pertsonala, zelan? El espazio personal, nola daramazue? Ondo, txarto, Bueno, konpartitzea, bizitza bat, bai, niretzako bai. ondo ikusten Bai, duzue? beste galdera bat daukat. A Zu, ber. lehenengo zita batean, nora joango zaren? Bueno, Nengo cita batean. sí, Un paseo o zerbait. un paseo. Y luego afaltxera edo etxera, No sé, lo que surja, no sé. lo que surja. Zu Bueno. lehenengo zita batean... Hori esango dut nik. Bueno, badakit. Zita bat... Por donde vas? No. Beste zita bat edukitzea, zer esaten diozu? Zu Zu golaia. Ez dakizu, ba, zu, Ni esango nuke bai, baietz, bai. Nik uste dut ez dugula hitz egin asko, eta baina... gehiago itzen egin alduzuela. Bai. Eta zu golaia, Vale. bai. O sea, un completo matching. Pues que suene la música, por favor, porque la tercera va la vencida. Eta orain bai, bimuzu agurtzeko. Oso ondo. Txalo bero bat guztientzat. Eta eskerrik asko, hau Celestina izan da. Eskerrik asko ikusteagatik. Hemen, tartangatuen, beti gauden lekuan. Agur! Venga. Todo, te da pegado.